Eta, bueno, eta orduen, egun baten, zan oso momentu egoera oso berezize, estado excepción eguen Gipuzkoan, eta Julen Kazadak euken hitzaldi bat zebien, Eibarren. Eta ni ez dakik batzarren batetik ero agertu nintzen eganeketxen, eta dinostien, animetaz joeten Eibarrera Julenen hitzaldire, eta, bueno, bai, eta junginen Patxi Uriarte, maixue izen zana, maixue dana izen zana, bai, Rosa Mari Garza, ni eta Julen. Eta justo Ermue Pastiaz batera, sekuestratu behintuen. Olantzik hartu, beste kotxe batera sartu, eta Eruzkoen Donostiako komandantziara. Bai, da gaban pasagoen du. Eta, hori, nik gero konturatu nintzen ez, osea, rollo esan Julenek eukela Eibarren hitzaldi hori, eta zeban gure bakarre joen, ze bere atzetik ebixen. Hori Rosa Maria Arza baek izen, baina nik ez. Bueno, holako historiak ez. Pasatzen zen gaba bat, baina esan egon torturarik ez ez. Torturarik ez, baina interrogatorizio epai. Interrogatorizio epai eta dana. Baiko tortura dana. Dana eta ginela, bestia ginela, ez dakiz zer, eta zainzek, ioskun interrogatorizioek zainzek, bai. Eta ez guri eskriptozkoen jo, eta ganea bokadillo bat ekarri euskuen. Eta hurrengo eguerdizen, etorri ziren Belda, Rafael Belda, eta Jose Angel Ubieta, bikario pastoral, eta ez dakiz zer, Rosa Mari izan erreazterikue. Eta orduen abixua botazan, eta Julen detenidu eben, abadi esan. Eta orduen etorri ziren, Belda esan abogaue, eta etorri ziren, hori. Da, Mosku esan, 100 peseta, joenteko bazkaltzen, eta etorri ginen etxera, horrengo arratzaldian. Eta orduen zan hori interrogatorizio dana ziren, ezagutzen duen Dorronsoro, justo jausik eguen Dorronsoro, han eguen, Dorronsoro kartzelean komandantzean eguen, eta, Dorronsoro izorrotak izi errebiltzen zan, eta